Kazetaria eta idazlea da Txani Rodríguez, narrazioak, eleberriak idatzi ditu, komikiak ere, gehienak gaztelaniaz eta duela gutxi Euskadi saria jaso du Los Últimos Románticos eleberriagaitik, gainera zinemara ere eramango dute liburua. Beraz badugu zertaz hitz egin Txanirekin. Aupa, Txani. Kaixo, Ane. Bueno, kazetaria eta idazlea zarela esan dugu, baina kazetaritza beti ere literaturarekin uztartu duzu, ez? Eta literatur gaiak izan dira ere kazetaritzan landu dituzunak, ez? Bai, horrela izan da iaia betidanik. Orain dela agian 20 urte egin nuen ere informazio lokala, baina gero ja oso goiz hasi nintzen literatura, kultura eta bereziki literaturarekin. Liburuen gomendioak egiten, elkarrizketak idazlei, eta asko gustatzen zait, egia esan. Bai, irratean ibilia zara, egunkarietan ere irakurri egin zaitugu, baina beti ere, aipatu dugun bezala, literatur gaien bueltan, ez? Batik bat, bai. Egia esan batzutan enkargatzen didaten beste gaiaren bat, eskertzen dut ere, baiz, eta horrela, oxigenatzen du pixka bat nire... Kazetaristen hori, ez? Bueno, Los Últimos Románticos eleberriak oso ibilbide polita egin du. Naiz eta hasiera konplikatua izan zuen, ez? Saria jaso zenuenean, kontatu zenigun, prentsaurrekoan, nola liburua egin, inprimategitik etorri, eta kutxetan, etxean izan zenuela denbora batez, 2008ko martxo horretan, konfinatu gintuztelako. Ja nahazten dugu data. Bai, data pentsatu behar izan dut, iaia. Bai, klaro, novela ateratzear zegoen apilaren baterako uste dut. Imagina esazu, justu martxoan dena bertan bera gelditu zen, niban euskan aleak hori heldu ziren etxera, kutxa batean, eta han gelditu ziren, uste dut azkenean, ekainean aurkeztu genuela Bidebarrietan, baina lehenengo hilabete horretan ez genekien ez ni, ez inor zer gertatuko zen, liburu dendak, ez liburutegia, dana itxita, oso momentu arraroa, eta nik uste dut ondo eroan nuela, baina batzutan pentsatzen nuen, ze penaz, eta hainbeste 6 barralean argitaratzean niretzat, pos handia izan zen, eta oso argitaletxe ona da, eta pentsatzen nuen, ze penaz, eta hainbat kostatu zait, onaino, heltzea, eta orain hemen kutxan sartute. Sentsazio arraroa, ez? Behin argitaratzen denean, irakurlearen esku geratzen da liburua, ez? Claro, eske, uste dut badaudela idazlek ez dutela argitaratu nahi, baina nik uste dut gehienok argitaratu nahi dugula. Eta are gehiago, niretzat liburu bat kutxa batean irakurle barik, objektu arraro bat da, zentzua faltatzen zaio objektuari. Oso gauza arraroa eta tristea zen hori ikustea liburuakan. Irakurri zenuen bitartean? Keba. Ez irakurri esatera, gelditu zen kutxa horrela. Zorionez, gero ekainean, esan bezala, Bilboko Bideberri eta Kulturgunean aurkeztu zenuen, beraz, kontatzen diguzunagaitik, liburua, Los Últimos Románticos, pandemia aurretik idatzia dago, ez? Bai. Pandemia aurretik eta, nik uste dut hasi nintzela liburua idazten 2018an, bidali nuen 6 barralera eta esan zidaten baiet, superposik, baina itxaron behar izan nuen ia urte bete bat, argitaratzekoz, eta argitaletzen dia da, eta suposatzen denbora batzuk eukiko dituztela idazle bakoitzarentzat, ez? Programazioa aldez aurretik izten dute, orduan, hori, denbora zeukan. Baina jende asko galdetu iz eta ateratzen dira paper higieniko rolloak eta beste gauza batzuk nahiko pandemikoak direnak. Bai, egia esan orain, guk irakurri dugu pandemia hasita zegoela, eta hasieran Irune personajeak kolekzionatu edo gorde egiten ditu etxean komuneko papel rolloak, eta egia esan pentsatzen du idazleak ideia eukizuela pandemiarekin. Baina beste gauza batetik dator, ez? Bai, beste gauza batetik. Eta ateratzen da ere auzokoen harremana, nola aldatu egin dela denboraren poderioaz, eta ez dakin ere gurasoen belaunaldian,
harremana oso estua zen. Bai, auzo komunitate hori oso bizia, ez? Komunitate zentzua, ez bakarrik, lan kontuak ere, klase soziala eta hori, baina ere esparru txikietan, edo txikiagoak direnen esparrutan ere, horrek isla zuen, ezta? Eta nire ustez asko aldatu dira oso urte gutxitan harremanak. Pandemian jakin izan genuen nola deitzen ziren geure auzokoak, aldez aurretik ez genekien. Eta batean egon zen eklosio bat, nik uste dut ja hori ere pasatu egin dela. Igual agian ja oraindik ere, ahaztu ditugu, ez? Ja, jendeak hasi zen, hori alboan zuen pertsonekin hitz egiten balkoietan, eta... Bueno, eta novelan ere hori aldarrikatzen da nonbait, eta pertsona helduen zaintza ere... Bai, Irune daukagu, ez, protagonista nagusia, nahiko bakartia da, eta gainera, espada esaten ere, zure eskualdeari oso lotutako persona edo paisaia deskribatzen diguzu, ez? Batik bat paisaia sozioekonomikoa. Zeta aipatzen da azerozen egon ziren mobilizazioak aipatzen dira, eta gero nire eskualdean oraindik lantegi asko daude, eta Laudiotares aiaraldeko jende asko lantegian egiten du lan, eta bai giro hori, deskribatu nahi izan nuen. Zeta oso gutxi ateratzen dira lantegiak, eta lantegietan egiten duen... Eta langileen bizimodua edo, ez? Hori da, eta lantegiak dira oso gokiak literatura egiteko eta konflikto asko daude lantegietan. Ez bakarrik laboralak edo lan munduarekin harreman daukaten gauzek, baizik eta ere pertsonen artean, eta gauza asko gertatzen dira. Bai, hor harremanak sortzen dira ere, ez? Claro. Lantegi baten protestetan ere ikusiko dugu protagonista, ez? Nahi gabe, bertan murgildu egingo da, ez? Horregaitik esaten zenuen langilearen egoera ere aurrez aurre jarri nahi izan duzula novelan. Bai, bera, dago greba bat bere lantegian eta bera hurbiltzen da pixka bat, bakarrik ez egoteko, hasiera batean. Bai, ez dauka hori langile klase edo gatazkaren kontzientzia hori, ez? Ez, horrek ez du mugitzen, bera. Baina gero bai gogoratzen da bere aitarekin eta nola bere aitak parte hartu zuela beste greba batzuetan, azerozko movida horietan, ezta? Eta, egiten du ibilbidetxo bat garrantzitsua, ezta, berarentzat. Eta nik hitz egin nahi nuen ere, eske hori aldatu da askoz, eta nire aita izan zen azerozen egin zuen lan, eta elkartasun gehiago zegoen, eta orain, izan dugu Tubasek zen krisialdia, greba. Greba gogorra eta luzea ere, hori liburuaren ostean ere etorri da. Eta berpiztu da pixka bat elkartasun hori. Baina urtean zehar nik ez dut ikusi Laudion, lantegi txiki batek izten zuen eta etxegoenia erantzunik, eretu bazez, klaro, oso lantegi potentea da, eta guztiok genekien zeo zer gertatzen bazen lantegi horrekin. Eskualde osoari eragiten dio, ez? Hori da. Baina beste enpresa txikiek itxi dute, azken urteotan eta ez dugu ezer egin. Eta niri horre goibeltzen ninduan, eta justu gure eskualdean, ez dakit, memoria galtzea hain askar, hori, tristeza ematen zidan. Horregaitik, ez, giro hori islatu nahi zenuen novelan, eta emakume bat protagonista nahiko bakartia ere, ez, harremanetareko ere, baduela, zailtasun bat bezalakoa edo, ez? Bai, abilezi handia ez dauka. Bueno, eske bakardadea, orain arte, nire novela eta ipen guztietan garrantzi handia izan du. Nik uste dut dela, hain zuzen ere, eta ni txani, beldur asko diodalako bakardadeari. Oso handia, badakit orain modan edo oso ondo ikusita dagoela, esatea, ze ondo bakarrik bizi naizen, eta bakarrik noa oporretan, baina, bai, klaro, ondo zaudenean, gaztea eta osasuna daukazunean, baina etorkizunari begira,
niri benetan beldurra ematen dit. Etorkizunari begira eta inkluso orainaldiari begira. Bakardadea hor, Iruneren personaje horretan, eta gero hor, auzokide batzuk eta auzokideekin ere harreman, auskide batekin harreman korapilatzu ere badu, ez? Hor zaintza kontuak ere landu nahi izan dituzu edo? Bera dauka justu alboan emakume bat Paulina deitzen dena, ja heldua dena, adintsua, eta berarekin aurrera ematen du harreman bat ere berak esaten zioelako bere buruari, Irunek dio, bere amari litzaiokela ondo irudituko emakume horren alboan bizitzea eta kaixo sikiera ez izatea. Orduan, gerturatzen da herentzia bat delako edo ama buruan duelako. Hori alde batetik, eta Paulinaren pertsonaia oso garrantzitsua da, eta ez dugu desbelatuko. Baina gero daude beste batzu, hori norbere kasara doala, eta dago bat ere sindikalista dena, eta da nahiko postureo, esaten dela gazteleraz, postureo aurrera ematen duena nahikotxo, eta azkenean ez du laguntzen Iruneri, eta horrelako kontra esanak dauzkagun, guztiok dauzkagunak. Baina Irunek gero ere badu helduleku bat, ez? Eta hori da, ez dakit, irakurlea harrapatzen duen historietako bat, ez? Bera badu Renfeko informazioko gizonarekin harreman oso berezia. Bai, Irune tematzen da, deitzen. Zeta, azke, hotz batetaz maitemindu egiten da, ez? Bai, deitzen du asko, zeta berari gustatzen zaio Miguel Maria López deitzen den pertsona batekin hitz egitea, gizon zehatz batekin hitz egitea, eta tematzen da, eta behin eta berriro deitzen du topatu arte, eta nik uste du azkenean dakiela bere ordutegia eta guzti. Eta bai, bere hautsak lasaitzen du, eta batzutan gertatzen da hori, agian alboan daukagun pertsonekin ez gara lasaitzen, agian ez digute entzuten sikiera, eta telefonoz, ez dakin non daukazu lagun batekin hitz egiten duzu eta hobeto sentitzen zara. Baina, bera gainera eske hain bakarri dago, ezen... Ez da bere laguna ere ez, baina, azkenean deitzeaz, lagun egiten da edo. Bai, akoso, Bai. Baina, horrek ere ematen dio, ez, Iruneren personajeari ez dakit izaera hori, ez? Irune nahiko estrambotikoa da, eta hain bakarrik dagoenez, bera petzaten dituen gauza ez du kontrastatzeko aukerarik. Hau da, berak pentsaten badu ideiaren bat, arraroena, ez du inorrekin konpartitzen. Inork ez dio esaten, Irune, hori esaten ari zarena da pixka bat txorakeri bat, edo ez dauka zentzu handirik. Orduan, bera inorrekin hitz egiten ez duenez, berari buratzen zaizkion gauza guztiak, tesi kategoria ematen die. Eta horrek dauka komisitate, nahi gabeko komisitate bat lortzen, nik uste dut lortu izan nuela bere pertsonalitate horrekin. Nahiko tristea da, baina umore pixka bat jarri nahi. Umorea badu, ez? Irakurleari bai izten dion tristesia puntu bat ere, historiak. Claro, eskabia puntua alaia ez da. Eta, claro, bera hain bakarrik, hain beste inkomunikazio edo bakardade hori hain sakona, claro, hori gogorra da, baina gero hori bere begira da nahiko, ez dut esango zoroa, baina oso berezia eta... Barra egiteko tarteak ere izten dio irakurleari. Aipatu dugu nola abiatu zen Los Últimos Románticos liburuaren ibilbidea, Kutxan etxean, kainean gero plazaratu, argitaratu, kaleratu esango gendun, eta gero oso ibilbide polita izan du. Bai. Ez da gita osagokoaren hori funtzionatu duen, irakurle batek besteari gomendatu eta... Nik uste du baiet. Zeta, hori gainera, ekainan, 2008an gauza, danak oso arraroak ziren. Eta agian bai, zuk aipatu duzuna funtzionatu zuen, edo gauzak hauek oso misteriotsuak dira. Ezin jakin zergaitik funtzionatu duen, baina
funtzionatu duen neurri batean, baina ni oso pozik nago, 2021 Euskadi Literatur Saria jaso duzu, eta, bueno, inguruan oso pos handiz jaso genuen, sari hori, suposatzen duzuk ere, ez? Nik ere, bai, baina ere nire alboan dauden pertsonen posa sentitzea, eskuratzea eta sentitzea, eta benetazko gauza, benetako gauzak esaten zizkidaten, hori oso argi daukat, hori izan zen beste sari bat niretzat, super, hori da eskertzeko gauza bat, zu posi zaude eta bestek ere, edo besteak posten dira, zuri gertatu zaizun gauza horrek, gauza berberarekin, eta hori izan da superpolita, superpolita. Bai ez, eta gainera ikusi ez, liburuak egin duen ibilbidea, eta oraindik egingo duena. Izan ere, zinemara ere egokituko dute eleberria. David Pérez Zainudo izango da zuzendaria. Nola jaso zenuen notizia hau? Hori, pelikularena izan zen ere oso gauza berezia. Oskar Belategi, kazetari batek, jarri zuen txio bat, Twitterren, esan zuen, irakurri dut orain Los Últimos Románticos, ze ona den, ni produktorea izango banintz, oraintxe bertan erosiko nituzken eskubideak, ezta? Zinemara eroateko eskubideak. Eta, hau izan zen, niretzat suerte ikaragarria, justu zegoen Twitterren Olmo Figueredo, La Klaketaren produktorea, eta ikusi zuen txioa, eta bera zegoen irakurtzen beste liburu bat. Eta ez zegoen oso pozik liburuarekin. Eta esan zuen, bartuko dut hau. Eta irakurri zuen. Eta gustatu zitzaion. Txio bategaitik gertatu daitezke gauza hauek. Eta ja La Klaketa jarri zen harremanetan Iruzoinekin, eta idatzi zuten Planetara, eta hau agian itxusia dago esatea, baina ez bakarri haiek, beste batzuek ere interesatu ziren nobelarekin, eta ezken ni nengoen flipatutaz, eta egia esan, niretzat novela, ez da zinemara eramateko gauzarik agian... Ez dauka dialogo askorik. Claro, ez dauka dialogo askorik. Ez da egin. Ja, orain daude Gidoiarekin, ikusiko dute, baina niretzat izan zen gauza, ezuste handikoa, eta espero nuen gauza bat, eta hori, irakurri, zuk irakurri duzu novela, eta badakizu zergatik esaten du. Bai. Ez dauka horrelako trama trepidante, gero hori neskai beti dago bakarri, bai dago grebat dauden pertsonekin, Paulinarekin, lankide batekin, ez dakiz zer, baina, a ber. Orain, filma egiteko prozesuan zerbaitetan parte hartu duzu, parte hartuko duzu, edo... Ni nago bakarrik galderak edo zalantzak dituzten zalantzak erantzuteko, ahal dudan neurrian, eta batzutan... Karo, zinema mundua ere zuretzako urrun geratzen da. Ez edo batzutan, eta ze musika gustatzen zaio Iruneri adibidez gauzak? Eta pentsatu behar izaten dut, Noski, agian Irune liburuan ez du musika hitz egiten. Claro, eta, edo ze arropa zera matzan lantegian, ze arropa mota, ze koloreak, horrelako gauza oso zehatzak. Eta ni aldudan neurrian, beraz, oraindik Iruneren barruan basabiltza. Bizka bat bai. Eta aldudan neurrian hori laguntzen dut, baina ni aparte nago, ez dauka, prozesuan ez dauka... Bai, Gidoia eurek egingo dute, eta... Bai, Marina Parez ari da idazten. Marina idatzi zuen ere Aneren Gidoia, 2021an edo 2020an, ja ez dakit, irabazi zuen Goya, Marinak. 21 esango nuke, baina, bueno. 21an, bai. Ane filmarekin, bai. Ane filmarekin. Eta hori, irabazi zuen Goya, eta oso fina da, ni asko gustatzen zait nola egiten duen lan. Eta ni pozik ere, ezke ja, ez didat eskaini, Osea, hau... Bai. Osea, esan behar dut. Baina, hobeto, eta nera matzan urte asko... Karo, 2018an edo, hasi bazinen... Beste gauza batzuk idatzi nahi ditut, eta horrekin egongo banintz, ezin izango nuke, eta azkenean izango nuke Irune buruan sartute, eta ez nuen nahi. Bueno, suposatzen dut gogoz ikusiko duzula, gero, emaitza. Noizko dago aurre ikusita edo? Aurre ikusita urrengo urterarako.
Baina zinema oso prozelosoa da. Bai, eta oso prozesu luzeak izaten dira, ez? Bueno, espero dugu hala izatea eta pantaila handian ikustea Irunenen historiak. Aipatu dugun bezala, ez da lehenengo eleberria, komikiak ere idatzi dituzu, umeentzako ipuinak, aurreko novelan Agosto ere, bestelako istorio bat ekartzen zenigun, ez? Zure umetako herriarekin zenuen harreman hori. Bai, Agosto novela oso, gero argitaratu nuen beste bat, si quieres puedes quedarte aquí, baina Agosto da oso berezian niretzat, zeta ni kontatu nahi izan nuen migranteen istorio bat, edo istorio orokor bat. Ani Arnauz hitz egiten du beti autosoziobiografiari buruz. Nire ez gustatzen literatura, ez da gustatzen, nire kasuan autobiografiari jotzeaz eta nire bizitza oso normala da, baina autosoziobiografia interesgarriagoa iruditzen zait. Hauxe izan nahi izan dut. Agoston hitz egiten nuen nire aitari buruz, amari buruz, Andaluziatik, Extremaduratik, Galiziatik, Kastillatik ona etorri ziren hainbeste eta hainbeste pertsonei buruz. Eta aldarrikatu nahi izan nuen euren papera, geure herri honetan izan duten garrantzia, zeren eta oso gutxi zegoen idatzita haiei buruz. Bueno, Jon Maia, Riomundo, Cacereño Guerra Garridorena, uste dut Ramiro Pinilla ere bai, baina ez gehiegi, orain ja gehiago, adibidez Susu Alberdi, Janis Joplinen ere aipatzen du. Bai, pasarte batean aipatzen ditu, bai. Iban Zalduak ere aipatu du ipuin batzuetan, baina ni sentitu nuen aldarrikatu nahi nuela euren presentziaz, eta milaka ziren dira, eta ez zuten isla gehiegi literaturan. Euskarara salto egiteko asmorik? Novela bat euskaraz... Bueno, edo gauza txikiago bat ere. Gauza txikia, elkarren argitaratu nituen liburutxo bi. Bai, umentzako ipuinak. Asko gustatuko litzaidake, baina ez dakit gai naizen edo zalantzat dauzkat. Gaztelerarekin prospekzio maila handia da, oso sakona da, edo ondo mugitzen naiz. Euskararekin nik uste dut, faltatzen zait tarte bat. Orduan, erronka bat bezala daukat buruan, ea inoiz lortzen dudan edo ikusten dudan neure burua gai horri eusteko, baina, klaro, zaila da, Idazlea eta kazetaria zarela esan dugu, idaztea ere ikasi egin daitekelako irakasle aritzen zara, ez? Bai, nago Alean, Bilbon eta Bartzelonan, Bartzelonako Ateneuan. Ikasi daiteke, neurri batean. Hau da, azkenean idaztea ofizio bat da. Eta ofizioaren partea hori ikas daiteke. Baina gero idaztea ere dauka misterio parte bat. Ezin da saldu. Baina horrelako eskolatan eta kurtsoetan ikuste dut egiten dena da denbora irabaztea. Daude akats batzuk edo inertzia batzuk beti errepikatzen direnak, eta aldez aurretik esaten badizute behitu, hau ez egin horrelaz eta ezin duzu errepikatu elkarrizketetan narratzailea justu aurrean esan duen gauza bera, adibidez, zuk jakinaren gainean zaude eta azkarragoa bereganatzen dituzu tramankullu batzuk, ezta? Orduan, denbora irabazteko oso egokia da, baina ikasi nik uste... Ofizioaren misterio hori ere izango da lanean jartzea, jesartzea. Jesartzea, azkenean hori da beti garrantzituena, eta bai, eta tematia izan, eta hori lan egitea, eta hori ezin dira saldu gauza guztiak, eta ofizio honetan ere ez. Oso polito kontatu duzu, baina irakurri dizut idaztean sufritzen duzula. Bai. Dena kontatu diguzu oso polit, eta Iruneren idatzitako liburuen historiak errezatera izango balira bezala, baina... Bai, sufritzen du, antsietate punto bat erasortzen di idazteak. Batik bat estadio konkretu batean, trama garatuta daukadanean, eta nondik nora joaten naizen dakidanean ezain beste, baina hasiera batean joaten zara kolpeka, ez dakizu oso ondo nondi zauden, edo
zalantza asko daude, jartzen zara eta ez duzu ikusten, ez da ondo ateratzen. Momentu hori da netzat, super txarra. Ez dut ondo pasatzen, baina, badakit gero... Gero hortik aterata, ja, ez? Disfrutatu egiten du bat. Eskutartean, zer du Txani Rodriguezek orain? Orain nago idazten beste novela bat, ez dakit, ondo geldituko den ala ez, eta, superatu dut lehen estadio hori hain txarra. Hori ja pasatuta. Bai, hori pasatu dut, baina nago, ez dakit, erdibidean. Oraindik lan asko gelditzen zait, eta ez dakit. Oso ausarta iruditzen zait esatea. Zain geratuko gara. Bitartean, badugu oraindik ere Los Últimos Románticos irakurtzerik. Txani, eskerrik asko tartetxoa eskaini izanagaitik. Zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.